ongi etorriak Cyborg Clip saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Eta zer ari zarete saltzen hemen? Ai ama, zer die? Txale edar bat, hamen dago zu. Zer? Txale edar bat, txala. Txale arba, zosketatu hemen han, Laura, han, zosketatzen dute txala, eta zelan da bere izena, txalaren izena? Juan Mari. Juan Mari, Juan Marirekin asko datozkit burura, Horretzi ba, Mamma mia. Bueno, ondo hasi gara. Juan Mari, barkatu ez txalan izena, Juan Mari, zuria zein, Ibon, ez da, editatu beharrean, zuzenian egiten dut, osatzen asko kozaten da. Zenbat euro dira? Euro erdi bakotza. Euro erdi eta noz da zozketea? Ordu bizak inguruan berton. Bueno, nongotarra zareten, nondi zatozte, zeren... Gara, izutxa arraun elkarleko direktibak guak. Ondo? Hau diru eta kulkerako erremolaren zentzako. Rimeran. Eta beharrezkoa ditugu, umeak txiki-txikitatik izuntza arraun taldera apuntatzea, bai edo bai? Bai, horretxaik. Da horten pozigatoz, zetorria zume gaztiak asko eta neskapai bai aspaldiko partez. Holantzerikin bidera. Gainera, ez bakarrik izuntza dalako eta lekeitxokoak direlako, baizik eta kirola oso zona da kirola egitea, eta gainera non eta itxosuan egitea kirola, ni izan nintzen arraunlaria, bere garaian, baina abdominalak egiten dira asko eta azkenean gogortu, baina, bueno, modelo egin dago nintzen. Hoxe, umeak, txikiak, denak, nerabeak, inzuntza arrauntaldera etorri hurbildu eta kirola egiteko modurik egokina politena fosoan eta gero itsasoan, berton, ertzian, dedikatzeko futuro euskara esaten da, etorkizuneko umei dedikatuko diogu urrengo abestia, eskuak gora eta bera, Pirritz Porrotz eta Mari Mototzen abesti zoragarria? Bai. Abestu ez, dedikatu, gero jarriko dute kadenan. Bai, behintzako eta aiak izoan inbati marirak. Da, esan etorteko nahi gabena, ze kriston ambienti etxen dugu ondo. Bakizu ez bakarrik kirolaen bazik eta izuntzan gero sozializatu bazkariak, hainbat ekintza desberdin egiten dituzte beraien artean. Eskerrik asko, Jesus Mari, ezta? Ibon. Ai, Jose Mari txala, eta hemen berton Ibon, barkatu. Bueno, Jose Ibonen partez barkatu, Igonen partez, esan bezala, eskuak gora eta eskuak bera, Pirritz Porrotz eta Mari Mototzen abestia, izuntzako etorkizuneko arraunlari guztiei dedikaturik. Eskuak gora, eskuak bera, eskuak gora, bera, gora, bera, bai. Eskuak gora, eskuak bera, eskuak gora, bera, bai. Zurekin dantza egin nahi dut, eskuak gora eta bera. Zurekin dantza egin nahi dut, gorputz guztia astinduz. Eskuak gora, eskuak bera, eskuak gora, bera, bai. Eskuak gora, eskuak bera, eskuak gora, bera, bai. Zurekin dantza egin nahi dut, eskuak gora eta bera. Zurekin dantza egin nahi
eskuak bera, eskuak gora, bera, gora, bera, gora, bera, bai. Eskuak gora, eskuak bera, eskuak gora, bera, gora, bera, gora, bera, bai. Eskuak gora, eskuak bera, eskuak gora, bera, gora, bera, gora, bera, bai. Eskuak gora, eskuak bera, eskuak gora, bera, gora, bera, gora, bera, bai. Eskuak gora, eskuak bera, eskuak gora, bera, gora, bera, gora, bera, bai. Eskuak gora, eskuak bera, eskuak gora, bera, gora, bera, gora, bera, bai. Maizu, gure maizu, oe, oe, oe. Zuri izena? Aritz. Apa, Aritz, kaixo. Zer moduz doa giroa? Ondo, jende gitxio beste urte batzutan baino, igual hotza eta eguraldi jaitxik apurtxu bat, baina, bueno, giro politxa dago. Bueno, galdera bi egin behar dizkizut. Bueno, lehenengo galdera, olentzero izateko, asko argaldu zara modelo inja zauz, eta bizerra joan zaizu. Zer egin duzu nik antzeko tankera egiteko, eukiteko? Bueno, ni olentzero izateko asko loditxu birko nintzen. Berez loditzen noiak, itxik-itxika, baina, bueno, gelditzen jara sondino kilo batzuk hartzeko. Guk urteak joan datorrian, gorantzen beharrian, Bai, alboa atarantz, ezna? Baina, zuk ondo, mantentzen zara. Bueno, eta galdera, bigarren galdera, talo eta txorizoa, jandozuk gaur hemen? Momentuz amaiketakoa txorizo erraz jandot ikastolako txosnan, on eskinan dago Egon gara, ikastolako txosnan. intzagu publizidadia, intzagu. Eskerrik asko. Eta gero, eguardiz jalaster, ordu batetan honekin gaztiak, nire ikasliak inoia baskaltzen, eta ez teipak, tortilla edo zeu baskalduko, talua edo pentsako. Ondo. Baskaldu zuek. Ez da ez ogirik, ez tortillarik, hemen taloa nahi dabe, beraz? Talua. Hemen, bezeroek esaten dutena egin behar da, Ba, engo. Ondo portaten badira, engo. Bueno, eta jak hemen gauden berei dedikaturik urrengo bestia jarriko diogu, post-posik pirritz borrotzen marimototzen abestia bereientzako. Bale, ikastolako LH bostentzako. Barre pakasa. Beno ba, ikastolako. Ze lan deitzen da ikastolan izena? RMazko ikastolako LH bost mailientzako, urrengo abestia. Ba, urrengo abestia eta zeinen, pirritz borrotzen marimototzen post-posik bizi nahi. Eskerrik asko Aritz, Aitor, Iker, Aritz. Lehengoan. Eta esan bezala, bereientzako. Bi begi eder dituzuek ikusteko, bi hurrikeinu egiteko, ahoa sekreto handia kontatzeko, jajejibarre egiteko, eskuak zuei bostekoa emateko, bi besoak besarkatzeko, hankekin ari dauripean korri egin, pultzuetan saltoka zuekin. Odeien formak asmatzeko, ahoa txistuka aditzeko, kukuari kuku egiteko, eskuak elurrezko panpina osatzeko, bi besoak fandongorako, hankekin jauzi batzuk saltoarekin, kanta dezagun elkarrekin. Polita
zure izena zein jeba? Ni Jose Angel, laustu. Zu ez zara concejal de festejos y de cultura de Lekeitio? Bai, garai batetan, bai. Nik igarrin jot, eta bigarren galdera, jandozu talo eta txorizua? Ez, oinik ez, untzenoa ikastolako esaunara. Ikastolako, segundu bat, eurretik paseko naz, Pokemonak bezala, segundu bat. Hap! Ezke nire aldea ezkerra ona. Bai. Zuri bize dire. Bize. Efectivamente. Bueno, hori ikastolako txosnera joanik, hon egin dagizula, baina, lehen da bizi, galdera bat, nor eskertu edo, maite zaitut, edo agur loreak edo bidali, nori botako zenizkiok agur zorionak edo? Nire emazteari, hemen inguruan dabil nun baitz, eta bere bila nabil, berari. Bale, nola da bere izena ba? Alzira. Auzirarentzako jarriko diogu, hemen txuleta daukate, barkatu baina eske, pagina, pasatu behar dut, hemen ostiralekuak, Kasiano zorionak, ondo? Oso ondo. Venga, Kasianoren zorionak abestia, noren partez? Jose Angel. Jose Angel, eske hainbat eta hainbat, jenderekin egotenaz, azkenean izenak behaztu hitze zaizkit, eskerrik asko. Bueno, Kasiano zorionak Jose Angelek bere emazteari, musu handi bat. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako, berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera, pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Gaur bezalaxe opa dizugu urtetik urtera, osasun onarekin beteaz jarraitzeko aurrera, berriro ere pozak txoratzen etorriko gera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Berriro ere pozak txoratzen etorriko gera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako
da. Eta norekin, Lekeitxoko Traola produkzioak Xabier Bilalbarekin gaude. Kaixo, Xabi? Aupa, kaixo. Bai. Bueno, galdera bat, bere garaian gainera Oizmendi Telebistan lan egin zenuen, Bai, bertan honitzen 6 lanian bertako lankideakin eta gaur egun ikuste dut, bardina zela bertan lanian. Bai. Jotake, telebista txiki hori aurrera ataraten, ez? Ez da izango lan. Hori da, eskertzen da, jo, Xabi. Egiak hemen gauden da zuekin izketan, datotzu batzuk, refreskatzeko jenteari hemen Oizmendi Telebistan, Busturalde eta Leharti baiko biztanlehi refreskatzeko eskatuko genizkizuke. Zenbat jente gutxi gora de media etortzen da ona festa honetara Santo Tomasera? Depende, eguna, noiz jausten da, asteburua, aste barrua, baina, bueno, egueldi jabe asko laguntzen dago gaurko eguna, ez da euririk eta ikusten da jente asko daola. Batez be, 12 ordu batak izaten da, ordu bizak, hortxetartine azten da, ordu batak, ordu bizak ingurun izaten da jente egizen biltzen dana hemen plazan, inguruan eta... Ordu punteroa, ez da, esan genezak. Baina holan, kopuruz ez neban jakingo zer. Zemat esan. Bueno, bizkatzo bat, abuz hauen gogu, zeure informazioaz, zemat postu gutxi gora bera, jateko postuak adibidez zemat izango ziren? Aurten daoz, 36 postu danetara, bai artisauak eta bai jateko eta landariak saltzen da bezen postuak. Eta euretariko 27, amasi dauz Leharti baikuak eta 17 dira Euskal Herriko puntu ezberdinetatik etorri dira zenak. Jatekuak, uste dut izela, 27 dauzela. Eta bestiak, beste behatzi artisau dauz. Gero dauz txosnak, beste 7 artisau parkatu eta txosnak behatzi dauz. Behatzi txosna dauz. Euren elkartiak diraz, normalian txosnak eta ipintzen da bezenak. Euren produktu saltzen da benak, euren ekintzak aurrera atara alizateko. Eta gainera, ez bakarrik urriko azkena zelena bezalaze, baizik eta arez urrutiagoaz, animaliak ere bai, aurkitzen dira gure artean. Bai, denetarik, azaldizak, irizak, oiuak, euskal oiuak, txarrizak izaten da amengo fuertea, ez? Eta jente egizen ikusten da benak eta kasu honetan txarri bat daukagun nagusitza eta gero euren punak eta... Eta, bueno, urtez urte horrek suposatzen da biharra, ez? Bertoreak hartzia horrek animali guztizak, areke aukiko dau bihar bat harinago, ez? Garbitzu, prepara, ekarri kamioietan onarte, eta eskertzekua da, ez? Zelako ambientia sortzen da ben gainera plazan. Ja. Bueno, eta zein ordutetik, normalian zein ordutetik zein ordutara izaten da, igual adibidez norbait sekula ez baldin bada etorri Lekeitxoko Santo Tomasera, berak urren urtean jakin dezan, gaztea baldin bada, zein ordutan etorri beharran joar gaitera, eta nagusia baldin bada, edo alderantziz, ibit berza nagusia baldin bada, zer urten azten den, zer urten bukatzen da nagusien giroa, oroa komentatu bizkatxo da. Bueno, hau da, igual astelen txutxuak nazta barrik asko. Hau da, azkanin egoize zeitzen den gauza bat da, gero normalin kuadriak eta aukitzen da bez, baskarizak eta haitzen da, kuadri asko ketzen da horre baskarizak. Baina hemen gabeko ambienterik olan ez da egoten. Ez da egoten, izaten da goizeko ambientia batez bez, txikite orduko ambientia. Tortzen diraz, gabonetako erosketak itzen, taluzan, erarizak eran, da ambientia sortzen, ez, berton plazara. Uno, galdera harin batzuk egingo dizkiogo, hemen bai, bere onarpenarekin. Turroia jandozu gaur? Ez. Bale, urrengo galdera, talo eta txorizo jandozu gaur? Bai. Gozokia jandituzu? Bapez. Trufak? Bez. Oiazkua? Ez. Bueno, txorizo eta taloa, besterik ez gozo. Txorizo eta taloa eta zagardaua. Zagardaua, que no falte, Gero erosketaren bat ingo da. Bale, ondo. Eskertzekoa da, zure denboratxoa bakit lanean gainera ari zala berton, da eskertzekoa da. Eta, ondo, joan da gizule, pizkatxoa zure burua azaldu, produktora, eta, tak. Ez dago, kasu honetan ez daukate, produktoratik enator baina, bai, bueno. Oizmendin hasi nintzen biharrina handik amaitxuta, produktora sortu neban, ikusentzunezkoa, Traola izenekua. Lan asko gazabiltzatela, gainera txori handi bateko erratzean dagoenak esan dit lan asko. Bai, bueno, gero eta lan gizo, eitzen zoizen neurrizan, barrizak eskatzen dutzue, ikusi da belako, arek nahi daube bai, bestiak eta kitxinak zabaltzen, ez, kanpoko aldera. Eta web horri alderik bat dakazua? Ez da, autonomoak baki zer da oporraldiza, ez? Autonomo bezala ni berrin, Ez da oporraldirik. Baina, bueno, berrin ja,
bakizue, apuntau, esan behar diozue, traola.com, eraiki behar dutela, baina, bueno, .eus. Bueno, hori da, .eus, efectivamente. Non aurkitu dezakegu zure produktora, Berton, Lekeitxon, edo zurekin harremanetan jartzeko, non edo, zaipa, edo... Lekitzen dago estudizua, daukagu Beko kalian, lehen Manolo bizikletero ospetsua Lekitxon, bertan daukagu ipinitza estudizua, baina gero batez bez, area sozialetatik eta bai Facebooken da bai webgunetik daukagu traola.eus webgunia. Bertan dauz lan guztizak eta zeitzen dugun, da bertan presentaten dugu gure burua. Eskerrik asko. Sabi, nire tokoilua gainera, ezta? Opa, Sabi, mila esker. Sabi Saibor, Sabi Saibor, baina Sabi. Ez que izatez Sabinaz, baina, bueno, bai, ez izena do, gudako, gerrako izena bai Saibor da. Bueno, Sabi, mila esker, guazen tragotxu botartzera. Kantu berri bat sortzen zenbat alekin, zenbat buru hausteip deien atzetik. Errimak lotu zer esan nahi den jakin, eta esan nahi den hori nola dierazi. Kantu berri bat sortzen zenbat alekin, zenbat buru hausteip deien atzetik. Ez da irteten, oka ilun hartatik, zertan bat inortutan, zu besterik. Oidu modura, gaurkoan ere, lokalean etxean zegoen. Leihopetik pasa naiz egunez jolez, baina ezin jakin ikusi nauen. Finorrek itxututa nauka, nora bide